Galdetu aldiozu inoiz zure buruari nondik datorren egunero erabiltzen duzun energia? Zer gertatuko litzateke energia hori zure komunitatearekin batera sortu ahal izango bazenu zure inguruko baliabide naturalak aprobetxatuz? Energia komunitateak energia ulertzeko dugun modua aldarazten ari dira. Kontua ez da bakarrik elektrizitatea sortzea, pertsonak beren energia produkzioaren, kudeaketaren eta kontsumoaren kontrola modu bidezkoan, jasangarrian eta denentzako irisgarrian hartzeko ahalduntzen dituen elkarlanerako eredua da. Energia komunitate batean parte hartuta, kontsumitzen duzun energia nola eta non sortzen den erabaki dezakezu. Baina hori ez da onena. Izan ere, onurak ez dira individualak bakarrik, komunitate osoarentzako baizik. Energia berriztagarriak aukeratzeak, ingurumen inpaktuak gutxitzen laguntzen du, karbono dioxidoaren isura gutxitzen eta inguruko kalitatea hobetzen baitu. Toki mailan energia sortzean, eredu eraginkorragoa sortzen da bitartekariak kenduta. Horri esker, baliabide ekonomikoak komunitate barruan geratzen dira eta proiektu eta behar komunetan inbertitzen dira. Ikuspegi horrekin, faktura elektrikoan aurrezkia lortzeaz gain, tokiko ekonomia sendotzen da. Eta energia arloko onurak guztion artean modu ekitatiboan banatzea bermatzen da. Bere energia produkzioaren gaineko kontrola duenez, komunitateak independentzia lortzen du, eta horren bidez prezio igoeren aurrean eta horniduran egon daitezken etenen aurrean izan dezaken ahultasuna gutxi dezake. Eta badago datu garrantzitsuago bat ere, komunitateko kiden arteko harremanak sendotzen dira, eta horrek aldi berean tokiko enplegua sortu eta elkartasuna sustatzen du. Gasteizko eraldaketa energetikorako bulegoa, zuri laguntzeko prest dago. Aholkularitza eta laguntza eskaintzen diogu, bere komunitate energetikoa sortzeko interesa duen edozein talderi, proiektua modu pertsonalizatuan eta doan burutzen dela ziurtatuz. Jarduteko unea da, gure energiaren kontrola hartzeko eta etorkizun bidezkoagoa, garbiagoa eta jasangarriagoa eraikitzeko unea. Egin nahi alduzu gurekin bat?